pentsi. Bueno, ez dakit, esan jate Donostiarrak eta ez direla batera ausartak, eta Konkagua hitza entzuterakuan, ba, hortzen geratzen direla pixkat, ez tegi izango ez da, hor ausartak ere izango zaret, eh? Ba, noski, hartu parte gure kastina, bide lehenengo pausua. Kastinean, parte hartu gaina Donostian izango da, torren astean, amairuan, eta torri egin proba oso erraxa da, norbait izango da aukeratua, eta erakutsi benetan ausartak eta gogorra zaretela. Hortzen dago ez da Konkagua, jaia 7000 metro zuen zain. Animau, izu ere esperientzia dela, benetan, etzate da mutuko, gozia, hotza, ez dakiz zer pasako dituzte, hori bai, baina behin gailurra lortu ezkero, guztiz ahaztuko zarete. Nik hortan esperientzia daukat, hasi que, Donosti, forever, haupa, eurra, eta tontorra naino, bazen.